Gaztetxea proiektu komunitario bat da, auzotik eta auzoarentzat eraikia. Betidanik Errotxapako gazteriak izan du espazio baten beharra, eta hau 2006an lortu genuen, eta hortik aurrera erreferentzia bihurtu da auzoan, kolektibo askok parte hartu dute hemen, eta alternatiba eta ekintza desberdinak aurrera eraman dira. Ba, Gaztetxean ditu proiektu ezberdin asko, eta orduan bakoitzak bere motivazioen arabera proiektu batean ala bestean lan egiten du, eta guztiak batera elkartzen gara ostegunero asanbladan, eta horratzen ditugu Gaztetxearen inguruan erabakiak eta nola antolatzen garen ere hor erabakitzen dugu. Apunteen kolektibizazio bat. Bai, apunte kurtso eta ikasketa ezberdinen apunteak Gaztetxean izan, edo norrek hartzeko eta honazkenan gure ikasketak errezteko. Gero ere bai, ba, rokodromoa, bueno, egunero dago edo nork erabiltzeko, baina bai, asteazkenetan bostetatik zazpiterritara, asteazkenero irekitzen da. Orduan bai, edonor pasatzea, etortzea eskalatzera, ez da eskalatzen jakin behar, ikasteko lekoa proposa da. Zat, sortzen da giro oso polita, hor, rokodromoan. Eta ere hasi gara, elkarlan bat auzoko beste kolektiboekin auzoko baratzan, baratzapean. Eta kurtsoa pixka bat, kurtsoa hasi da, hortik joango da, eta kurtsoa aurrera joan ahala, ba, ekintza ezberdinak aterako ditu aurrera. Gure partetik bai oso indartu ikusten dugula, jendea motibatua dago, proiektuarekin aurrera jarraituko dugu, hori ikasturte berriari jarri dizkiogu helburu nahiko potenteak eta aurrera egingo dugula. Bai, egia da, sartu ginenetik hiru urte daramatzagu eta hiru urte egon gara tirabiran instituzioekin, botere judizialarekin, eta azkenean pues, aurrera egingo dugu, etortzen den edo zer gauzari aurre egingo diogu. Eta bai, daukagula, sartu ginenean hasi zen prozesu judizialaren ikirekia, itxoiten ari gara, eta dozein momentutan hor mugimenduak egon daitezke, baina bueno, momentuz ez dakiko ezer, eta gure parte guk aurrera egingo dugu. Proiektu hau guztiona da, auzoarena da, Iruñerriak disfrutatu du, proiektu burua maldin badauka, bueno, geistea, proposatzea eta guztion aurrean eramango dugula, asanbladak irekiak dira. Dudan, ostegunetan eta igandetan sei terditan elkartzen gara, eta jendeari gonbidea egitea, eta bueno, denon aurrean aurrera eramango dugula. Hau txapuntun